Bueno, aurtengo aurre denboraldi hau entrenamentuei eta lanari dagokionez, esan daiteke plangintzan fase bakoitzeko helburuak betetzen joan garela eta zentzu hortan egia esan oso kontentu nago. Parean, betire neguan erabiltzen dugu denbora hori pixkat aztertzeko ze motatako talde daukaun, ezta? Ze ezaugarritako taldia eta onartu behar dugu aurtengo gure taldia azken bost urteotan eduki dudan talderik motzena dela arrolari kopuruan, inoiz baina arrolari gutxiago ditugu eta esan daiteke eta lotzi gabe esaten dugu gaina, segurazki indar gutxiago ere bai. Horrek erabat taldearen ezaugarriak aldatuko ditu, estruktura aldetik eta hori lantzen ari gara. Baina, bueno, bi puntu horiek desabantailak edo handicap izan badaitezke ere, baita ere onartu behar dut, beste ezaugarri bat ere badula edo izango dula talde honek aurten, eta da talde oso etxekoa, oso kanterano izango dela. Alineazio guztietan 8, 9, 10 arrolari etxekoak ikusiko dira, eta horrek, hori ez da izan berra aitzaki bat emaitza txarra justifikatzeko alderantziz. Horrek ustet indar berezi bat eman behar digula, eta hori ere lantzen saiatzen ari gara urtean zehar. Ezaugarri hori baikorrean positiboan bihurtu behar dugulako, eta ustet hortikan etorriko dela hori joren potentziala udara honetarako, eta zentzu horretan ere lan egiteko daukau, baino, bueno, baikor edo behintzat ilusionatuta gaude ezaugarri hori esportatzearekin. Euskal Abiligai aurre egiteko taldia, segurezki taldeanak bezala xe, aurreneko estropada hori iristeko amurratzen, baino oraindik pixkat urrut ikusten dugu. Zergatik, jakin badakigulako talde honek hobetu beharreko gauz asko ditula eta hobetu ditzazken gauz asko ditula eta egun guztiak aprobetxatu nahi ditugu horretarako. Eta ordune talde ikusten dut, aurreneko estropada iritsi arte, egun guztiak hobetzeko aprobetxatu nahian. Eta hori iruditzen zait dinamika edo egoera ona dela eta horri helduko diogu. Guk helburu konkretuak inoiz ez ditugu jartzen udarazia horretik eta aurten are gutxiago. Humiltasun osoz eta baino bat ere lotzi gabe lehen esan deten bezala, gure gabeziak badakigu zein dian eta onartzen ditugu, baino ez dugu aitzakirik erabiliko hau hori jo da. Hemen nik uste aurten favorito garbi badagoela edozein estropa irabazteko eta hori Santurtzi da. Eta ez denik esaten, hori bere entrenatzaileak ere esan du eta esango du eta alaxe da, lehen urteko txapeldunak dira eta aurten talde hobeagoa eta zabalagoa dute eta esperientzi gehiagoa. Beraz, favorito argia beraiek direla argi dago. Horezko txandan egoteko, Zierbana bera ere nik uste ezin dula permititu aurten ere horezko txandatik kanpo egotea, iruditzen zaite batoki bat hor bilatuko dutela. Eta horrek esan nahi du, lehen urten horezko txandan egon ginen talde guztientzako batoki jaztala egongo. Orduan guk horrego nahi deu, eta esan deten bezala, gure gabeziak baditugu, baino horregoteko lan egingo deu eta ilusioa mantenduko deu, eta gero udarak jarriko du bakutza bere tokian, ez da, baino guk humiltasunez gure gabeziak onartzen ditugu, baino ambizioa ere badakau, eta esan balin badet favoritua Santurtzi dela, baita ere esango dut, ez dagoela klubik, ez dagoela talderik, ez dagoela arraun herririk, talde eskasea edukiko balu ere, hori jok beti du irabazteko presioa. Guk ezin dugu presiotik alderatu, hemen historiak esateigu beti egon behar duela orgonan. Da orduan hori jakin badakigu ezautzen dugu, eta batak ez du bestiak entzen, eta guk guria iten saiatuko gea, eta horrekin ilusioa badakau, aurkariei bintzat guri irabaztia zaila jartzeko.